eguzki dagoelako, euri danean euri dalako, baina eskertzen da, gatxe zitzen dizulako aseguretea, baina eskertzen da horako parte hartzea, aztelen baten, eta, badakizue bai, ze testu inguru maite egiten dugu zolako ekimenak, Domekan bertan ja Gernika bonbartu zutelaren 89. urte urren egun efemeri izango da. IPES elkartea Gernika lekuaren parte da eta egitarau zabal bate antolatu dugu. Besteak beste baitere, IPES beti zaitzen da, unean unekakoaren araberako ekimen bat gutxinez egiten egitarau horreri noiteko gure ekarpena egiteko. Kasu honetan aurton bi ekimen ingo duguz, gaur da hitzaldi hau, eta guenean, ostegunean ingo dugu Aiengizeko kulturetxean Txema Garziak idatzita eta Iñaki Aurrekotzeak euskaratutako Urdaibaiko maleta, la maleta Urdaibai liburuen aurkezpena egingo dugu berton, eta hau izango da gure kontribuzioa egitaraguaren noninako guztiei. Jakin badakizue bai, horregaz batera baitere, aipatzea gu beti IPES-neko analogikoa da, eta gu beti saiatzen gara horrelako ekarpen mutxu batzuk egiten eta memoria dosierra egiten dugu, memoriaren inguruen egon diren notizia ezberdinen bilduma bat egitea eta uste dugu baitere horrek laguntzen duela baitere ez ulertuteko baitere efemeride zehatz batzuei begira, horrek guztia dagoen garrantzia zaratago, arreta bakarrik jartzeko baizik eta memoria atzo eta nondik gatozen ulertu eta interpretatzeko aukera ematen diguna, baina batez ere gaurkoa eta biharkoa eraldatzeko bitarteko bezala ulertuta, horrelako euskarri laguntzen gaituzte baitere memoriaren balioa eta memoriaren inguruan egon daitezken eztabaida ezberdinak purtsuet landuti eta hor usten dutzuet lagungarri badan eta ez badan, hor bertan itxi eta berrerabiliko dugu beste norbait egin da. Hori esan da, azkeneko urtean badakizue bai, Urdaibai eztabaidagai egon dela eta badagoela, nintxiko dut zehaztuko dugu gehiago, eta IPES-ek baitere apurtxu bet gure esentziari eutxiz, saiatu izan gara baitere gure kontribuziotxoa egiten, ez? Badakit badaunila baitere eta jakitun gara, indar bizi ezberdiek baitere, abiapuntu, ezaugarri eta hausnarketa ezberdinetatik, baina helduleku berdinetara saiatu izan garela apurtxu bet gure ekarpenak egiten, uste dut hori baitere balioan jarri behar dugula, ez? Askotan, eragileok edo elkarteok daukagulako joera guretik hasi, guretik bukatu eta ondoan zer dagoen, nor dagoen, zer pentsetaren inguruko noiteko elkar gurutzaketarako aukerarik eta bitartiko izugula jartzen. Uste azkeneko 3 urteetan bereziki Urdaibai eta Bustuialdean saretze eta sinergiak sortarazteko aiteko joera on bat badagoela, uste dut horren emaitzarik handiena izan dela Guggenheim Urdaibai bera proiektu bezala, bertan bera utzi izan edo ustera behartu izan duela herritargoa eta hori garaipen handi bat da. Baina batez ere aurrera begira baitere badauzkagu galdera oso potoloak, ez? Eta IPES-ek dio moduan, bere lero nagusia dio moduan, ez utzi galdetzeri da gure leitmotiv nagusina eta gure bureri baitere galdetzen jarraitu behar diogu. Eta orain galdera nagusi bat dago eta orain zer, ez? Eta batez ere Urdaibai eta Bustualdea dinotaz bi kontzeptuekin da gauza ezberdina direla, baina ulertzeko, porque askotan kontzeptu nahiko manikeo, baina erabilia izan dalako, une honetan badauzkagulako baitere erronka nagusi batzuk gaur eta bihar. Eta esango genuke, eta hau IPES-etik behintzat beti izan dugulako, betikoa izan dana, porque benetako eztabaida inoz ez da izan Guggenheim bai Guggenheim ez, bezik eta Busturialdea eta Urdaibai etorkizuna, orain eta etorkizuna, zer, nola, norantza, zertarako, norentzako eta barrak. Guggenheim mamua sartu ziguten eta horreri erantzun behar diogu, baina eztabaida eta galdera bere horretan berdin izten jarraitzen du, ez? Eta uste dut baitere, inteligentzia kolektiboa martxan jartzeak laguntzen gaitula baitere eztabaida horreri bere heltzeko eta gure indar bizioi baitere saretzen jarraitzeko eta sinergiak sortarazteko. Inteligentzia kolektibo horren baitan, garrantzitsua da baitere, ez zerotik ikastea, beste ikasgai edo beste esperientzatzotik ikastea, agian, baliagai alen zaizkigun, hainbat ondorio ata ditzakegulako, eta agian igual ez, baina hori baitere, iruditzen zaigu pertinente eta beharrezkoa dela, ez? Eta norabide horretan, oingokoan, heldu nahi izan diogu esperientzia bati, ez? Esperientzia bati, uste dugulako baitere, behintzat, eztabaidaren baitan, zer horreri erantzuteko, galdera asko baditugu eta galdera horiei baitere jarri behar dizkiogula baitere izena, kontzeptuak eta ideiak. Eta joan barra baitere definitzen, ez?
Eta bueno, guk behintzat IPSek gure bokazioa beti izango da, espazioak sortzea, agian galdera berdinari erantzuten jarraitzea, igual erantzunik potolorik esateratzea, baina behintzat inteligentzia korrektibo horretarako baitere bitarteko izatea, ez? Jada egon diren esperientziatatik ikasi, ezagutu, elkartrukatu, eta nolabait ere, guretzako lagungartzen daitezkeen ondoriak ateratzeko bitarteko do ubide izatea. Eta zentzu horretan, hemen daukagu Joseba Garmendia, aditua eta aditua, ekonomia irakaslea EHUn, baina gauz askoz gehiago ere bada, irakasle izateaz gain, militante politiko bat urteetakoa, eta bere esperientziatik ere, irakasgai eta ondorio asko baitere atara izan dituenak. Tarteka baitere idatzi izkidatu egiten ditu, igande honetan irakurri nion garan baitere egin zuela horren inguruko gogoeta, eta bereziki baitere garai batean behintzat, bai heldu izan diola, eskualdeko eskaletan base ekonomia bere adirarik zabal eta integralenean nork egina, zertarako, zelan, eta horren inguruko prozesu eta horren inguruko lanketa asko eginak ditu, tartea baitere erabil izan ditu esperientzia batzuk, hemen baitere askotan erabil izan dugu, Lehartibai, Debagoien ez da bar, eta batez ere igual praktikoki sakanan bizan zeneko tarte batean, sakantzen prozesuaren inguruko norakoak hasi, garatu eta bukatu baitere egin zituelako, eta horrek nolabait ere lehenagotik duen jakintza akademiko militantearekin nolabait ere jantzi izan du bere jakintza, eta uste du baitere laguntzen gaitula baitere galdetzen hasteko Urdaibaien garapen agentziaren bat beharrezkoa badukogun, edo ze tresnak behar ditugun, eta orain zer galdera horreri erantzuten hasteko, ez? Orduan, seguramente sakan bitartez, gogoeta batzu baitere jasotzeko aukera emango digu, eta ziur naz baitere ez dela hortan zentratuko bakarrik, baizik eta benetan eskualde batek bere garapena, bere integraltasun guztian, modu justo eta orekatu batean eman izateko, zeintzuk izan daitezkeen euskarri edo zutoi nagusienak lantzeko edo gogoetatzeko baitere bitarteko izango da. Orduan guretzako plazer bat da, esan behar daukat, Joseba Garmendia lehen esan dozu urte asko, baina IPSen koloratzeire zeharkakoa baitere beti egon izan da hor presente, eta berreskuratzea, edo bueltatzea, eta bar, ziklo hori baitere mantentzeak, uste baitere guretzako ore bat dela, eta jakintza hori modu partekatu batean planteatzen badu, uste dugu baitere zorioneko garela eta IPS galdetzen jarraitzeko dotzola, eta horretarako galdera pertinentiak mahaigainatu behar dira. Eta hortik aurrera ikusi zonde bat entzen ditugu. Hortik aurrera, Joseba, eta zer bat da zegoaz egotea, eta zuen aditza. Zer esko? Lehenik eta behin eskerrik asko, gonbite honengatik. Azken batean, da gustatzen zaidan gai bat, eta niretzako oso interesgarria, eta nire bizitzaren parte handi bat bete duen gaia eta esparrua delako tokiko garapenaren gaia, ez. Hori lehenik eta behin, bigarrenik garrantzitsua dela aipatzean nola gerturatzen naizen ni gai honi, ze ni ez naiz akademiatik gerturatzen gai honi, baizik eta esperientziatik. Eta gero egiten du saltoa akademiara. Ni unibertsitateko irakaslea naiz, baina bizitzak beste esparru batzuetan lana egitea eraman hau, eta zuberoa garatzen egitasmoa dela eta gerturatzen naiz tokiko garapen gaiari. Eta hor bi irakasle nagusi ditut, bat igual ezagutuko dezute, eta da Sabin Kortabitarte, aulestikoa. Eta horren bitartez ikasi egiten dut Leako garapen esperientzia nola sortu eta nola bilakatu den. Eta bestea da Jakoba Rekondo, eta bere izan da Zerain herriko, hor bertan dago Zerain dezagun fundazioa, bertako garapen agentzia izan deitu daitekeena, eta bertako gerentea izan da hamarkadetan. Eta beraiek, nik batez ere beraiek handik ikasi dut, eta gero, beste jende baten bitartez, gero baita ere tokatu zaite udaletxean lana egitea eta horrek eraman nau, adibidez Goierri Goiko edo Urola Garaiko garapen agentzia ezagutzea, hortikan ezagutu behar izan dut Goierriko Goieki garapen agentziaren jarduera, gero deitu izan naute Pirineotan garapen estrategiak diseinatzeko edo bintzate aholku batzuk emateko, eta
gero kokatzen naiz sakanako esperientzia, ez? Eta horra iristen naiz, ni urte askotan altsasun bizitzea tokatu zaidalako. Orduan, nire asmoa da gaur sakanako garapen ekonomiko endogenoko esperientzia hori kontatzea, eta batez ere ze arkitektura eta ze prozesuen bitartez eraiki egin den esperientzia hori. Hori esan da, eta esperientzia horren parte bada sakantzen. Sakantzen ez da, askotan konfunditu egiten da, badirudi sakantzen dela dena, eta sakantzen bakarrik da esperientzia urte oso gutxi iraun zuen esperientziatxo bat, garrantzitsua izan zena bere momentuan, baina gaur egun adibidez existitzen ez dena, baina sakanako garapen agentzia aurrera darrai, eta egiten dituen ekimenak eta proiektuak ere bilakaera bat izan dute, eta hendik ez zutik daude, asko. Hori alde batetik. Eta gero, azkeneko lehen apuntea da, nik eskualde honi buruz ez dakit ezarraz. Bai? Orduan, ni ez nator hemen esatea zer egin behar duzuten. En todo caso, nik normalean Pirineotan egin nuen bezala, eta bertan iritsi nintzenean esan nuen leheneko gauza, ni ez nator esatea zer egin behar duzuten, zen nik ez dakit. Ni Pirineoak bakarrik ezagutzen ditu mendiak, baina hemengo realitate sozioekonomikoa ez dut ezagutzen. Eta hemen berdina gertatzen zait. Baina nik metodologia bat proposatu dezaket, eta metodologia hori hausnartu egin dut, batez ere esperientzia ezberdinak ezagutuz, eta hortikan ezagutza bat eta jakinduria bat pilatuz. Gero, akademiara salto egiten dut, eta honen inguruan tesi doktoral bat idazten dut, baina gehien bat, akademian irakurtzen ditudan gauza asko, ase gabetu egiten nautelako, azken batean akademiak idazten dituen artikuluetan eta tokiko garapenari buruz esaten diren gauza asko, errealitatearekin batzutan lotura oso ahula dutelako, eta beste batzutan estratosferan daudelako, eta ez dute direlako lurrera jaisten. Eta orduan, horrek eraman ninduen, doktore tesi hori idaztera, eta eskuragarria dagoena EHUko web orrialdearen batetan. Orduan, nik orain egingo duena da, kontatuko dizuet, modu azkar eta labur batetan, nola izan zen sakanako garapen esperientziaren sorrera. Orduan, helburua zen egoera oso zail baten aurrean, irtenbide bat bilatzea, eskualde mailan, hori oso garrantzitsua da, eta estrategia bat eta esperientzia bat eraikitzea egoera zail bati aurre egiteko. Helburu nagusia, eta horrela dago definituta, zen enplegua sortzea, eta gero esplikatuko zergatik, eta ekonomia, gizarte eta ingurugiro iraunkortasunean oinarrituz. Baina nagusiena eta helburua denok argi genuena, gure helburua da enplegua sortzea. Sakana da 15 udalerriz osatutako eskualde bat, eta esplikatu behar dut dagoen, Nafarroan, Ziordia mutur batetan, eta Idultzenen bestean, 40 kilometro ditu luzeran, eta horre realitate sozioekonomiko, politiko oso ezberdinak pilatu egite dira. Herri batzuk industriala direlako eta beste batzuk ez horren beste. Eta gero politikoki ere, aniztasun handia zegoen, garai hartan eta barretara. Orduan, nik esplikatuko dut, nagusiki prozesuaren bilakaera zein izan da. Ze urratsak eman diran, eta nondik hasten geran, eta ze egiten dugun, eta horrek ze emaitzak ematen dituen, ze nolako fruitu onak eta gero inkluso porrotak izan ditugun, eta gero amaituko du pixka bat ondorio batzuk hartzen, ezaugarritzen prozesua, ze irakaspen garrantzitsuenak azpimarratuko nituzkenik eta azken ondorio batzuk ematen. Eta gero ja, eztabaidan sakondu dezakegu. 2008an, krisia egiten du eztanda mundu mailan,
edo bueno, mintzate mendebaldean, eta horrek sakanako eskualde batetan langabezia ia ez egotetik pasatzen gara langabezia 20-25%ra maila batzuetara pasatzen gara, ez? Orduan, hor gutxi gorabehera 2000 lanpostu desagertu egiten dira, hitz egiten 25.000 biztanle dituen eskualde batetan. Eta orduan, egoera oso larria suertatu zen, horrek erantzun sozial bat ekarri zuen, bi dinamika osagarrien bitartez, bat izan zen sindikatuena ohikoa dena beraien enpresak ez izteko edo lanpostuak mantentzeko egiten duten eta egin behar duten presioa, eta bigarrena izan zen, zegoen erantzun sozial bat sindikatuena gainditu egiten zuena, eta beste eragile batzuk ere batu egiten zuena. Eta eragile hori aglutinatzen zuen eragilea zan abian sakanan bizi eta lan elkartea. Eta hor, norbanako batzuk parte hartzen zuten, baina gaitasuna zuten alderdi politiko ezberdinak batzeko, sindikatu ezberdinak batzeko, eta herri ezberdinak batzeko, eta hainbat ekimen egin zituen, batez ere erantzun sozialeko ekimenak egin zituzten, greba egunak, paro egunak, manifestazioak Iruñara, eta bar, eta bar. Horan, momentu horretan ematen den erantzun mota da Nafar gobernuari eskatzea soluzio bat. Eta hartan, Nafar gobernuan UPN zegoen, Barcinarekin, eta Lourdes Goikoetxea zen industriako sailburua, eta esan beharra dago, garai haietan, hori aldatu da bintzat formalki orain, baina garai haietan, garapenaren, sustapenaren eskuduntza, esklusiboa zutela erkidegoek dutela, eta udaletxek ez zutela. Gero udal legea aldatu egiten da, eta hori bintzat formalki sartu egiten da, eta esaten da udaletxek badutela, edo udalek badutela gaitasuna sustapen ekonomikoa bideratzeko. Orduan, erantzun motari izan eskatzeko, Nafar gobernuari eskatzeko. Orduan, iristen da momentu bat, langabeziaren bilakaera 2012 arte igo egiten da, batez ere lanpostuak galdu egiten dira metalurgia eta metalgintzaren inguruko sektoreetan eta azpisektoreetan, eta hor lanpostuen erdia galdu egiten da. Langabetu kopurua 600-etik 2008-ra pasatu egiten da, langabezi tasa 8%-tik 26%ra, segun eta ze iturri hartzen dezu, batzuk dira 20%, eta egoera hori sortzen da batez ere 8 enpresa itxi egiten dutelako. 8 enpresa dira enpresa potenteak, 100 langile baina gehiago dituztenak eta desagertu egiten dira. Batzuk itxi egiten dute eta beste batzuk lekuz aldatu egiten dira. Zaragozara eta baina gehienak itxi egiten dute. Eta 8 enpresa bakarrik 1153 lanpostuen desagerpena suposatu zuen. Esan beharra dago, enpresa txikiek, hau da 50 langile baina gutxiago zituzten enpresek, askoz ere hobeto aguantatu zutela. Eta hori nahiko esanguratsua da. Ze enpresa txikiek beren lanpostuen 21% galdu egin zuten, eta aldiz enpresa ertain eta handietan 50 langile baina gehiago dituzten enpresetan erdia, 50%. Orduan, hor, inflexio puntu bat ematen da 2011 urtean. 2011 urtean, abianek planteatzen duena da, eta beste mugimendu osagarri batzuk ere bazeuden, beste kezka batzuk norabide berdinean, eta planteatzen da, oso ondo dago, benetan eskuduntza eta garapena sustatzeko muskulo finantzieroa duen Nafar gobernuari gauzak eskatzea, baina goazen hausnarketa bat egitea gure artean, ea hemendik zerbait egin dezakegun, eskualdetik ea zerbait egin dezakegun. Eta orduan, 2011ko ekainean deitu egiten da sakanako larrialdi maila. Sakanako larrialdi maila horretan parte hartu zuten udaletxe ia guztiek, alderdi politiko guztiek, batzuk behin bakarrik etorri ziren, baina denek pasatu ziren hortikan, sindikatuetan pasatu ziren ELA, LAB eta UGT, komisiones ezan sartu,
eta Sakanako enpresarien elkarteare parte hartu zuen. Eta horretaz aparte, beste eragile batzuk feminismotik edo gazte mugimendutik ere parte hartu zuten. Naiz eta hor bi plano egin ziren. Eta bi planotan banatu zen, horko larrialdi maila edo krisi maila hori bi planotan banatu egin zen. Bazan plano operatiboa eta hor bakarrik parte hartzen zuten sustapen ekonomikoan aktore aktiboak ziren eragileak, eta hori dira udaletxeak, alderdi politikoak, sindikatuak eta enpresariak. Eta gero zegoen batzorde nagusiago bat, non eta ja beste eragile sozialek ere parte hartzen dute. Orduan, bi planotan banandu egin ziren eragileak. Hori egin zen, ez genduelako ikusten adostasun batetara itxi zitekeela, baldin eta Sakanako enpresarien elkarteak biltzen baldin bazan gaztetxekoekin plano berdina. Eta orduan, operatibidadeagatik bilatu genuen banaketa hori egitea. Irekia zen, parte hartzailea, de hecho jarri ziren funtzionatzeko irizpide batzuk, eta irizpide horiek ziren ez begiratu atzera, baizik eta aurrera begiratzea, irekia izatea, parte hartzailea izatea, eta adostasunak bilatzeko espiritua izatea. Vale. Kontestua. Momentu horretan, inor gutxik sinisten zuen hor adostasun bat lortuko zenik. Zergatik? Sakana garai hartan nahiko liskartsua omen zelako eta orduan liskarrak zeudelako plano ezberdinetan. Alderdi politikoak beraien artean moko joka zeuden, eta ez bakarrik abertzaleak besten kontra, baizik eta abertzaleen artean ere bai. Gero noski, Nafar gobernuan UPN zegoen, eta orduan UPN-eren Sakananeko egitura politiko abertzale dauka, eta orduan hortalka oso garbia zen. De hecho, hor zegoen esaldietako bat zen, Nafar gobernua beti Sakanaren kontra aktuatzen du. Neurri batetan egia izan daitekeela, baina gero baita ere konfabulazioa konspirazioko tartea ireki egiten da, eta orduan edozein gauza jasaten duten Nafar gobernuak eraginda izan dela, enpresa bat ez etortzea, eta batzutan ez zen horrela. Sindikatua beraien artean, eta ez bakarrik ELA eta LAB alde batetik eta Komisiones eta UGT, eta ELA eta LAB beraien artean ere mokoka zeuden, eta gero sindikatuak Sakanako enpresarien elkartearekin ere bai, Sakanako enpresarien elkartea udaletxeekin ere bai, eta gero udalerriak beraien artean ere bai, batzutu. Orduan, inork ez pentsatzen hortik ez aterako zenik, baina eta azkenean lortu egin zen. Orduan, zer lortu zen? Lortu zen bi orrialdetako testu bat adostea. Eta orduan, testu horretan lehenengo orrialdea orokorkeriak edo orokortasunak besterik ez ditu esaten. Gutxi gara bera esaten duena da, egoera oso txarra da, egoera konjerrera egin dezake, eta denok egin dezakegu egiten duguna baino gehiago. Bai Nafar gobernuan eta bai hemengo udaletxeen artean eta eragileen artean. Ez du gehiagorik esaten. Ez ditu ez kulpak bilatzen, ez kriston diagnostikoa egiten, ez du ezer egiten. Garrantzitsuna da bigarren orrialdea. Bigarren orrialdean planteatzen da bide horri bat. Eta bertan planteatzen dira 6 ekimen. Bat da plan estrategiko bat definitzea, bigarrena garapena sustatzeko bailara mailako entidade bat edo garapena agentzia bat sortzea, seigarrena da gizarteko dinamizazioa bultzatu, gizartearen dinamizazioa bultzatu bailararen garapen sozioekonomikoan inplikatzeko, eta hortik sortzen da Sakantzen, eta beste plataforma batzuk ere sortu ziren. Igual Ospe edo izena nabarmenen hartu zuena Sakantzen izan zen, garai hartan, eta hiru ekimen horiek Sakanako eragilei dagokie. Eta gero zuen beste hiru, diela hirugarrena, laugarrena eta bosgarrena, eta hori ja Nafar gobernuaren inplikazioa eskatzen zutena. Eta orduan, lehenengoa zen Nafar gobernuarekin elkarlanerako marko egonkor bat finkatzea,
ze harremanak beti oso tenkatuak izan dira, eta hor planteamendua zen, esatea, goazen elkarlanean aritzea, ze egoera larria da. Bestea zen, deklaratzea zona de urgente reindustrialización, 80. hamarkadan erabiltzen zen formula bat, enpresei diru laguntzen topeak igotzeko, eta gero Nafarroako parlamentuari, ez gobernuari, estrategia hori sustatzeko baliabide batzuk eskatu egitzitzen. Orduan, 6 hilo horietatik, bintzate UPNren legealdian, aktibatu ziren sakanako eragilei zegokienak, besteak ez. Adostasuna lortu eta gero, gainera, adostasuna ez zan erabatekoa iritsi, ze PSN zan sartu, UPN noski ere zan sartu ziren, ez dakik garaiatan geroa bai ditzen zen, edo Nafarroa bai ditzen zen, Nafarroa bai, eta ez dakit zer zegoen garaiatan, ez dakit Bildu, ANV, edo ez ANV ez. Nire gogoratzen, oso memoria txarra dukat, Eta orduan, hor pixka bat aldatzen duena gauza da UGT sartu egiten dela. Eta horrek albideratzen dio, sakanako enpresarien elkarteari ez du sinatzen, baina esaten du ados dagoela eta argazkian agertzen dela. Guk beti hori kontenplatu dugu, adostasun bat bezala. Eta sakanako enpresarien elkartea da sartzen, ze azken batean Nafar gobernuko diru laguntzetatik bizi izan eta oraindik ere bizi da, eta orduan, UPNrekin egoera teinkatzeko ezan formalki sartu eta zuen onartu zuen sinatu testua. Baina, bazegon adostasun nahiko bat, ez osoa, eta nahikoa. Eta hau garrantzitsua da, ze handikan urte batetara adostasuna asko zabaldu egiten da, erabat. Orduan, hori eta gero, azten gera hori da, bide horria definitu egiten da, eta hortikan aurrera hori lortzen dugu 2011ko azaroan, lortu egiten da adostasun hori. 2012an azten gera aktibatzen. 2012an sortzen da lehenengo gauza da sakatzen sarea. Bigarreni sortzen da sakanako garapen agentzia, langile bakarrakin. Eta gero, jungo naiz, Utzubara garapen gunea da, Arbizuko gune batetan, espazio batetan biltzea. Jadanik bazegoen Zederna Garalur garapen agentzia, zeia bazegoen garapen agentzia bat, eta gu beste berri bat sortu genuen, eta hori nahi bezute gero esplikatzen dut. Sortu berria zen garapen agentzia berria, sakatzen sarea, eta sakanako enpresarien elkartea leku berdina sortu genitu. Eta hori ditu genian Utzugar garapen gunea. Sinergiak sortzeko nahiarekin, eta giro ona eta elkarlana sustatzeko gogoarekin. Gero hori funtzionatu du, batzutan funtzionatu du, beste batzutan ez. Sakandu Sakin Consulting, kooperatiba bat, eta horrek dinamizatuko du plan estrategikoa. Dinamizatuko du plan estrategikoa bi arrazoiengatik. Lehenik eta behin, aholkularitza bati eskatzea plan estrategiko bat, igual 50.000 edo 60.000 euro kostatuko zelako, eta garapen agentziak eta sakanako mankomunidadeak diru hori ez zuelako horretarako. Eta bigarren arrazoia da, plan estrategiko gehienak 80 edo 80 denek berdina esaten dute. Tokiko plan estrategiko pila bat irakurri ditut eta denek berdina esaten dute. Orduan, denek berdina esateko, horretarako dezuela 50.000 euro ordaintzen, eta orduan egin genduna zen, sakatzen den bitarte sortu gendun kooperatiba bat, lortu gendun jende bat inplikatzea, tartean nire ikasle pare bat eta gero lagun batzuk, eta esan gendun, gu egiten dugu kooperatiba bat, eta gu dinamizatuko dugu plan estrategikoa. Horrek ez du esan nahi plan estrategiko hori txarra zenik, baina plan estrategiko baten gauzari garrantzitsuena maila honetan, eta garrantzitsua da, ez da kalidadea. Baizik eta lortzea prozesu horretan eragileak eta batez ere enpresarioak inplikatzea zentzu horretan. Hemen dago lehenengo irakaspena eta da funtsezkoa. Eta plan estrategiko bat enpresan gauza bada,
eta lurralde batetan edo tokiko eskala batetan, eskualde batetan edo udalerri batetan beste gauza bat oso ezberdina da. Diferentzia asko daude, baina garrantzitsuena da enpresa batetan plan estrategiko bat onartzen denean da de obligado cumplimiento para todo Bizkaia. Bai? Eta hori denok asanblearioan onartu dezakete, kooperatiba batetan adibidez, baina denek bete behar dute hori. Aldiz, lurralde batetan, eskualde batetan plan estrategiko bat onartzen baldin bada, inori ez zaio behartzen hori horrekin alineatzea. Orduan, funtsezkoa da, eta hori da diferentzia nagusiena, eta zaindu egin behar dena epe motzera, erdira eta luzera, da eragile askoren implikazio edo alineazio borondatezkoa. Eta hori da funtsezkoa. Eta horretarako, horrek dena determinatzen du. Bai? Zeguk zailtasun asko izan ditugu, zentzu horretan. Segun eta nor zegoen sakanago garapen agentzian, edo segun nor zegoen zer enpresa garrantzitsuan, ezan inplikatuko, eta ezan inplikatu, denbora batez, eta gero, azken batean, lortu behar dezu borondatezko atxikimendua. Eta hori funtsezkoa da. Eta da klabea. Horra, segunetan nola hasten diren gauzak, funtzionatu dezake, edo betirako porrotera eraman dezakezu proiektua. Horra, Sakin Consulting hori egitzen. Zan talde bat, dinamizatu zuena plan estrategikoa, eta batez ere, eta beste arrazoi bat, eta da, aholkularitza bat, kontratatzen dezunean, zu plan estrategikoan lortzen dezun jakinduria eragileen ezagutza nola pentsatzen duten, eta bar, dinamizatzaileak kanpokoa balin badira, gero ja badoaz, kanpora, eta ezagutza guzti hori galdu egiten da. Aldiz, nola bertakoak ginen eta gu dinamizatzen genuen, ezagutza hori bertan geratu zen, eta beste momentu batzuetan erabili izan ziren lotura batzuk edo harreman batzuk errasteko eta bar. Vale. Sortu egin zen behatoki sozioekonomikoa. Behatoki sozioekonomikoa da krisi maila, baina margo instituzional batekin. Sakanako mankomunitateak deitzen du eragile mota askotariko elkarteak edo asoziazioak edo biltzea. Alderdi politikoak, sindikatuak, enpresariak, eta gero gizarte zerbitzuak, lanbide heziketako zentroak, batzutan baita ere beste ikastetxe batzutakoak, emakumeen zerbitzuak, horre, zerbitzu horiek, baina lehen larrialdi maila zana, elkarte batek deitzen zuena, bianek deitzen zuen bilera, orain mankomunitateak bildu egiten du eta eman dio operatibitate instituzional bat. Oso garrantzitsua da plan estrategikoaren gobernantza eredua, nola operatzen duen, nola egiten den eta bar. Eta gero baita ere eskatu zen, udalek aurrekontuetan esfortzu bat egitea garapenerako baliabidez hornitzeko. Garai hartan uste zirela 50.000, 15 udaletxeen artean. 50.000 euro ez da zerrez. Garapen agentzia bat entelako. Bale, lehenengoarekin hasiko nahi, sakatzen sarea. Bale, sakatzen sarea sortzen dugu lagun talde batek, konturatzen garelako ez dela garrantzitsua zer egitea, erabakitzea, baizik eta nork eta nola egingo duen. Hala, tokatu zitzaigun ematea, igual 8 hitzaldi eman genitun, 2009-2010 urteetan, sakanan zehar, eta bilera guztietan ateratzen ziren ideiak. Hau egin beharko litzateke, eta hau egin beharko litzateke, eta hau eta orduan konturatu ginen, hori da, hemen haziak egotzea bezala. Espaloian haziak ez da ernetzen, orduan behar duguna da baratza. Orduan, baratza zer da? Baratza kasu honetan, da ekintzailetasuna sustatu eta bideratuko duen gizaki talde bat. Esperientzia dunak, gogoa dutenak, eta bar. Eta orduan, sortu gendun, emprendimiento sozialeko esperientzia bat, non eta bildu ginen 100 pertsona, eta hor proiektu batzuk lantzen hasi ziren.
Zegoen eskema superperfekto bat, eta hau egin behar dugu, hau lortuko dugu, oso ambiziosoa, porrot egin zuen, kenduta 2 edo 3 proiektu, baina bere garaian balio izan zuen. Balio izan zuen, Nafar gobernua ikusteko, nola, de hecho, Diario de Navarra atera zen, segurako publizitate ematen sakantzeni, zegoelako norbait zerbait egin nahi zuela eta egiten ari zana. Eta orduan pixkat, balio izan zuen baita ere mentalidadea aldatzeko. Eta hori oso garrantzitsua da eta bukaeran aipatuko dut. Eta ariketa praktikoak egiteko, ez egoteko konsignatan edo aldarrikapenetan mugatzeko, baizik eta esateko, guk egiten ari gara. Eta proiektu batzuk atera ziren, zegoen teorikoki abantailen sistema bat, gauza batzuk egin ziren jardunaldi irekiak, lan jardunaldi irekiak, egin zen sakana mailan 11 puntu ezberdinetan une berdinean behin estormen edo tormenta ideaz moduko bat, atera ziren sekulako gauza batzuk bolitak, beste batzuk ideia bazan egitea teleferiko bat Beriainera, San Donatola. Beste ideia bazan egitea, Lizarragatik, tirolina erraldoi bat. Eta goazen garrantzitsuena. Garapen agentzia, ordurako sortuta zegoen, garapen agentzia 2012an sortu egiten da. Orduan, garapen agentzian egin genduena izan zen. Eta hau teknikoki ere garrantzitsua da, baina da mankomunidadetik sortu SL bat, eta orduan sakanako garapen agentzia SL bere akzio guztiak daude mankomunidaderen esku. Udaletxeek zuzenean ez daude hor. Eta hori egin zen arrazoi batengatik, eta da, azten balin maginan, udaletxe guztien atxikimendua lortzen, entidade hori sortzeko, eta hori, hasiko ziren eztabaidak, ea nork zema boto dituen, eta besteak zema boto dituen, eta besteak zema boto dituen, eta berein arteko liskarrak sortuko lirateke gauza horien inguruan. Esan beharra dago, behatokian ez dagoela erabakiak hartzeko sistema bat. Funtzionatu dugu beti unanimidadea edo adostasunaren bitartez. Ez dago sistema bat esateko zu sindikatua zera eta zure botoa balio du horren beste, zu alderdi edo udaletxe bat zera eta zure pole. Oraindik ez dugu horren inguruko inongo eztabaidarik eman. Ja pasatu dira 2002tik 14 urte. Orduan, egin genuen SL bat sortu mankomunidadetik horrelako eztabaidak egitatzeko. Eta orduan nola ja mankomunitatea da, mankomunitateen daude udalerri guztiek, eta orduan ja zuzenean atxikituta daude. Ze udaletxe guztiek ados zeuden proiektuarekin, baina gero azten baldin bazara horren inguruan eztabaidatzen, seguraski ez ziren adostasun batetara iritsiko. Eta orduan lortu genuen hori zuzenean mankomunidadetik ateratzea. Egiten da 2013an uste, edo 2012an azten gera, deitzen dugu sakanako behatoki sozioekonomikoa, horra eramaten dugu proposamen bat, plan estrategiko bat egiteko, plan estrategiko horrek Sakin Consultingek egingo du, eta hor erabakitzen da, proposamen bat eramaten eta behatokien erabakitzen da 4 esparru lehenestea, eta bada elikaduraren sektorea, edo sektore produktiboa. Gero, energia, industria eta turismoa. Eta orduan, urte guzti hauetan, 4 esparru honetan lana egin da, baita gero merkataritzan, irakaskuntzan ere bai, eta beste arlo batzuetan, baina bie dira pixka plan estrategikoa definitu zutela. Plan estrategiko guztiek edo antzeko metodologia bat eramaten dute. Gobernantza ereduan 4 plano banandu egin ziren, bada instituzionalak, azken batean beraiek erabaki gune garrantzitsuna izan behar dute, dirua jartzen dutelako, besteak beste. Operatiboa izango lirateke aktoreak, eta operatiboa dira garapen agentziak, enpresak eta sakanako enpresarien elkartea, funtseski, eta baita Zederna Garalur. Gero, ebaluatzailea dira horiek berak, baina baita ere behatokien dauden
aktore batzuekin, eta gero hausnarketarako plan horretan denek hartzen dute. Osea, hausnarketarako planoan daude udaletxeak, dago mankomunitatea, eta batez ere dago behatoki sozioekonomikoa. Eta normalean urtean 2 bilera egiten dira, garapen esperientziaren bilakera aztertzeko. Definitzen dira 54 jarduera ildo, eta 60 ekintza, hor daude, eta hor hasten da garapen agentzia funtzionatzen. Garrantzitsua, plan estrategiko hori definitzen denean eta publiko egiten direnean argazkira agertzen dira alderdi politiko guztiak, baita PP ere. Bai? Eta udaletxe guztietan onartu egiten da. Eta joeten gera Nafarroako legebiltzarrera eta talde parlamentario guztiak esatu dute, txapo, kristolan egin dezute, gure oneritzia daukazute, eta eskatzen dugu Nafar gobernuari hori diruz lagundu dezala. UPNek negoziatzen hasten gera, UPNerekin, eta UPNek hauteskundea galdu egiten ditu, eta konpontu zaitezte datozenarekin. Claro, etorri zirenak berriak ziren, eta kostatu zitzaien, ez daki konbentzitu genituen edo pensionatu egin nituen, baina lortu genuen azkenean Nafar gobernuak sinatzea konbenio bat garapen agentziarekin diruz hornitzeko. 400.000 euro. Baina 400.000 euroiek aukera eman zuten beste 4 langile ez, beste 5 langile gehiago kontratatzeko. Eta horren egitsi ginen 6 langileetako plantilla batetara. Horren, 6 langileako plantilla horietan lan egiten zuten aipatutako 4 esparru horietan. Gero gerentzia, administrazio kontuak eta bar. Eta hasi ziren proiektu ezberdinak bultzatzen. Eta orduan hasi ziren enpresekin proiektu teknologiko bat, Tombe Lab, zala eraikuntzako ez dakiz zer paretan bota energia erabiltzen duena eta energia gordetzen duena, gero proiektu bat izan zen turbina baten diseinua eta hori martxan jartzea, gero izan zen eta martxan dago, eta da Lizarragako mikrosare elektrikoa, ura aprobetxatzen duena energia berriztagarriekin hornitzeko udalerriko argi behar guztiak, eta gero garrantzitsuena eta da Dinabide. Dinabide da fabrikazion avanzada eta industria 4.0 esparruan formakuntza enpresei emateko, baina baita ere makinak bertan dituzten makina ezberdinak enpresariek erabili dezaketenak inbertsio hori egin behar izan gabe. Eta hor daude, impresora 3D, gero realidad aumentada, eta gero daude, ni kontrolatzen ez ditudan beste tresna batzuk, eta aukera ematen di enpresarei horretan formazio bat lortzeko eta baita ere makina horiek probatzeko. Eta orduan hor, enpresa ezberdinak, gero dago coworking espazio bat, eta hor daude hainbat proiektu pasatu dira hortik. Orduan, horrelako gauzak egiten ditu garapen agentzia, gero baita ere egiten ditu, Nafar gobernuarekin proiektu pila bat, enpresek zuten arazo eta enpresa potentek zuten arazo potentako ezan, interneteko sare potentea ez zegoelako, eta orduan planoak eta konpartitzerakoan, segurako zailtasunak zituzten, horiek deskargatzeko eta orduan sare fibra optikoa uste sartu egitzen da. Gero poligonoetan ez dakitzen nolako ekintzak egin ziren, baita ere, eta gero enpresarien artean baita ere bilerak egin ziren, esateko, hasi bazarete baita ere bintzate ferietara joaten eta zuen produktuak saltzen eta bar. Pixka bat aktibatzen modu kolaboratiboan. Filosofia zen, enpresariek beraien artean kolaboratzea dauzkaten zailtasunei eta gabezei aurre egin ahal izateko. Guk egin duguna da izan da kopiatu Goierrin egin dituen beste esperientzia askotatik. Esan beharra dago,
gauza batzuk funtzionatu dutela eta beste gauza askok ez dutela funtzionatu. Eta garapen agentziek ikasi dutela da, askotan enpresarie funtzionatzen dutela modu oso pasibora. Garapen agentziak egin dezala eta oso implikazio gutxirekin. Orduan, hor baita ere lana egiteko modua ere aldatu egin da. Garapen agentziak. Baina hori da ikasketa prozesu etengabe bat. Gauza gehiago. Gero egin ditugu adibidez, hemen adibidez daude Sakanako enpresa industrial 123 enpresa eta berein arteko harremanak testeatu egin ditugu. Harreman komertziala, nori saltzen dio, eta hori dira harreman guztiak, hauek izango dira harreman jarraitu eta sendoak, hauek dira baliokatea, badakigu enpresa batek zen nolako hornitzaileak dituen eta gero horiek zen nolako hornitzaileak dituzten eta bar, lau etapa atzera egiten dugu, eta orduan, hori izan da pixka bat egin dugun ibilbidea. Garapen agentzia bat zer da niretzako? Garapen agentzia bat da udaletxe batetako kultur dinamizatzaileen oso antzekoa. Kultur dinamizatzaile zer egiten dute? Askotan diru asko baldin badute, kontratuen bitartez, eragile, antzerkia edo musika edo zera ekartzea. Dirurik ez baldin badago zer egiten dute? Jendea konbentzitu, musika taldea konbentzitu, kuadrilla konbentzitu, implikatu daitezen, eta bar. Garapen agentziek, ni dakidala, ez dago garapen agentzia bat, kenduta igual hiriburuetakoak, diru laguntzak ematen dituztenak. Goiekik, adibidez, niretzako dela eskualde industrialetan dagoen referentziazko potenteena, ez du diru laguntza bat bera ere ematen. Ematen du sari bat, ez dakitea proiektu edo enpresa bati edo urtean behin, eta ez da diru asko, eta punto. Horan, bere egiten dutena da dinamizatu. Eta dinamizatu da enpresarien konportamentua edo jokabidea aldarazi. Izan daitezela askoz ere ambiziosoagoak, erronka planteatu. Goiekik adibidez egin zuena izan zen. Juntzan kaferen gana eta kafe eta indar eta beste enpresa bat, enpresa potentei eta datorei, esan ziren, planteatu erronka teknologikoak. Behar bada ja konponduta dituzuenak, bai? Eta egingo dituguna da, erronka teknologiko horiei, enpresa multzoi eman. Enpresa multzoak dira, enpresa txiki, ni 50 baretik bera ja txiki deitzen ditut. Eta orduan, eta mikroenpresei, eta bereiek ea gai diren erronka teknologiko horri aurre egite. Eta orduan, zegoen proiektu bat, zala kafek basan mortuetako trena egiterakoan rejilla bat, eta haizean sartuko zen edo aterako zen, baina area ezen sartuko edo olako erronka bat. Erronka hori ja soluzionatuta zaukaten, Suediatik edo horrelako herrialde batetik pieza hori ekartzen zieten. Lortu zuten konturatzea, zegoela gaitasun teknologikoa erronka horiei aurre egiteko Goierriko enpresen artean. Orduan, hor beste dinamika batzu sortu egin ziren. Gero, beste batetan egin zuten espedizio bat Eskoziara, eta hor, rugbiarekin, Ordiziko rugbi taldea, Eskoziako rugbiarekin zer lotura zuden, eta gero ordiziar bat zegoen, horregon zen Idiazabaleko gazta zati bat eta Eskoziarekin lotzen, eta azkenean, ateazan misio komertzial bat, non eta joan ziren enpresari multzo bat Goierritik Eskoziara. Eta hango gerentak esaten ziren, guk enpresari bakoitzak ez zuen saltzen, ezan jun saltzera bere produktua. Gu jun ginen gure eskualdeak dituen gaitasun produktibo eta teknologikoen mapa bat eskaintzera. Eta jun ginen eskualdea saltzera. Eta de hecho, garapen agentzia horrek Goieki sortu zuen zentral de compras edo pedidos moduko bat, non eta
berak biltzen zituen eskaera ezberdinak, eta orduan zuen datu base bat 60 enpresa txiki eta miko enpresekin, eta pedido hau iritsi da, norra apuntatzen dago egitera. Eta orduan, baldintzen zaren gutxinez 2 edo 3 enpresa sartzea. Eta orduan sartzen ziren eta pedido horiei aurre egiten zen. Orduan, guk horrelako eskemak eraman nahi izan ditugu sakanako enpresarien artean, dinamika horiek sortzeko. Eta guztia gutxi bera hori dela. Gero baita ere, enpresa ere arduratu gara. Baina hori Nafarro gobernuarekin elkarlanean egin barrakoazu. Hemen dago faktore bat, eta da garapen endogenoa esan nahi duena da, batez ere tokiko baliabideekin kontatu behar dezula, tokiko eragileen kontrolarekin eta zuzendaritzapean egon behar duela, eta bar. Oso garrantzitsua da, baina dago fenomeno bat eta hori oso nabarmena da. Zuk eskalan zenbait eta gehiago jetxi, gero eta esogenoagoa izan behar zara. Zuk ez da berdina estatu eskala bat, edo erregio edo erkidego eskala bat, gure kasuan, edo provintzia eskala bat, edo udalerri eskala bat, edo eskualde eskala bat. Azken batean, zenbait eta txikiagoela jun, gero eta baliabide gutxiago dituzu. Eta orduan, baliabideak lortzerakoan esogenoagoa izan martzara. Orduan, esaten dut, askotan kontra jarri egiten dira goitik berako edo top-down ikuspegiak eta bottom-up edo betik gorako ikuspegiak. Eta bia beharrezkoa dira. Eta baita ere behar dira barruko indarrak aktibatu eta baliabideak aktibatu eta bar, baina kanpoko baliabideak ere behar dira. Eta horri ez zaio inondik inora ere uko egin behar. Biak behar dira beharrezkoak. Eta ja amaitzera nijoa. Denetzako oso garrantzitsua izan zen, egon zen mentalidade aldaketa. Ze ordura arte zegoen mentalidade aldaketa zen, mentalidadea zen eskatu. Arrazoi guztiarekin, ze indarra zuena eta gaitasuna zuen eta eskuduntzak zituen hori egiteko Nafarro gobernua zen. Eta bere ardura zen, egoera horri aurre egitea. Baina aldatu egin zen, guk eskatzen jarretuko dugu, baina goazen guk ere egitea. Eta hori izan zen funtsezkoa. Eta hori eskatu zuen autokonfiantza, autoestimua, baikortasuna eta bar. Eta egiten genituen bileratan beti zegoen norbait esan, kusainetu gilean orain dela 20 urte eta segurako badaude beti jarrera negatibistak edo negatiboa daudenak, kontutan hartu behar direnak, baina ez paralizatu. Guk egin genduen, sakantzen zarea emaitza operatibo, enpresarial eta lanpostuen sorrerari dagokionez, sekulako porrota izan zen. Hasierako espektatibak eta gero lortu zena, oso urron. Baina lortu zuen beste gauza batzuk, lortu zuen aktibatzea, lortu zuen dinamika guzti honi pegamento lanak egitea, lortu zuen Nafarro gobernua interpelatzea, iritzi publikoa aldatzea, autoestima hori indartzea, lortu zuen dinamika guzti honek, derrepente beste eragilek beraien aldetik, eta ez plan estrategikoan txertatuta baizik eta beraien aldetik, eta horregatik ez da konfunditu behar, alineatzea esan duena denok norabide berdina edo dela. Badagor sakanako bigarren enpresa potenteena, erabaki zuena, gure kooperatiba dana, eta esan zuen, gure fondoetatik parte bat berri inbertituko dugu hemen. Hori legez uste egin behar dutela, baina askoz ere esfortzu handiago bat egin zuten. Eta hori egiten zuten beraien kabuz. Garapen agentziarekin kontatu gabe, baina pixka bat moldatu egiten du eragile ezberdinen jokabidea, espektatibak eta jarduteko norabidea. Gero, adostasunak funtsezkoa dira. Eta adostasunak hor, behintzat ideologia ezberdinen artean eta udala ezberdinen artean izan zen. Azkenean, alderdi politiko guztiek ados jarri ziren plan honetan. Eta hori ikasi nuen Leako esperientziatik. Frankismoan hasi ziren beraien garapen esperientzialekin,
udala hauteskundeak hasi zirenean, bi indar nagusi zeuden, Herri Batasuna eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta gai honetan erabaki zuten, niri kontatu didatenez, elkarrekin joatea. Osea, ez erabiltzea gai hau liskarrerako. Horren, adostasun minimo batzuk beharrezkoa dira. Eta gainera eske, giro txarra baldin badago, benetan eragile objektiboak direnak eta aktore nagusiak izan dutenak, batez ere enpresariak, ez dira sartzen, horretan. Horrek esan edu adostasuna erabateko izan behar dela, ez. Guretzako funtsezkoa izan zen UGT sartzea larrialdi mahaiko adostasunean. Horrek albiratu zuen sakanako enpresarien elkartea erdi sartzea. Lortu genuen UPN esatea bilera batetan, eske ni ados nago, baina eske goitik esaten diate ezin dudala sinatu. Lortu genuen PP lehenengo bileran esatea bai erabat ados dago, eta bigarrenean esatea ez baldin badezute jartzen guztionen erruduna dela alderdi abertzaleak eta sindikatu abertzaleak ez dugu sinatuko. Eta denek erantzu dioten, markatu. Hemen ja irizpideetan zan adostasuna bilatzea goazela eta ez erruak inori botatzea. Gero, hau garrantzitsua da niretzako, eta da igual plano teoriko bat, eta niretzako ikusten dut askotan egoera liskartsuak egon daiteke eta igual hau adibide bat izan daiteke, baina herrietan eta eskualdeetan objektiboki aukera gehiago daude adostasunetara iristeko bintzat plano hauetan. Eta esplikatzen naiz. Udaletxeak ez dituzte definitzen, udaletxe planotan edo eskualde planotan ez dira definitzen ez politika fiskala, ez politika laborala, ez udaletxe eta eskualdeko planoetatik kanpo eskapatzen dira. Horiek dira marko goragoetako eztabaida batzuk. Baina sustapen ekonomikoari dagokionez adostasunak lortzea niretzako objektiboki erresagoa da. Beste gauza bada, gero ja gai batetan azentua askoz ere gehiago markatzen dezula eta horrek zaildu egiten duela beste guztiaren inguruan adostasunak lortzea. Baina objektiboki hori izango litzateke. Eta gero beste gauza garrantzitsu bat. Eta ze horrelako eztabaidak eta momentu batetan gatazkatsuak izaten ari gara. Garapena multidimentsionala da, ez? Garapena historikoki konfunditu eginda hazkunde ekonomikoarekin. Gero hori desgajatu eginda. Garapena eta hazkunde ekonomikoa gauza ezberdinak dira. Orduan, garapen badauka dimentsio ekonomiko bat, bai baita dauka dimentsio sozial bat eta ingurugiroarekin lotutako beste dimentsio bat, gutxienez. Ikuso beste batzuk, segurtasunarekin ere lotzen dute, berdintasunarekin eta barretara. Justizia sozialarekin hori ere garapena da. Baina garapen agentzia baten funtzio nagusiena da kapazitate produktiboak eta teknologikoak sustatzea. Hori da bere funtzio nagusia. Eta gero, konturatu behar gara, badaudela beste eragile batzuk, arduratu behar direnak garapenaren beste dimentsio batzuetaz. Noski, horrek ez nahi du garapen agentziak egin dezakela nahi duenan guztia, edo egingo kriterio etiko, medioambiental edo sozial gabe, ez. Horiek kontutan hartu behar dira, baina bere funtzio nagusiena da gaitasun produktiboiek sustatzea. Eta horrek esan nahi duena da, gaitasun produktiboak sortzea, edo hobetzea, edo indartzea. Eta hori da, batez ere lanpostuak sortzea, edo enpresa gehiago indartzea, edo azken batean, ehun produktiboak
da gaitasuna duena errenta sortzeko. Bai? Eta gero errentaren erabilaren bitartez mantendu daitezke zerbitzu sozialak eta beste plano batotan lortu daitezke hobekuntzak. Eta gero beste planoetarako daude beste eragile batzuk. Azken batean, gure eztabaidetako bat zan, edo batzuekin, eta ze sostatu behar dituzu, EPESA sakantzenen barruan, guk lehenik eta behin, batez ere lehenetsiko ditugu kooperatibak edo ekonomia sozialeko esperientzia. Horrek esan nahi du, enpresa sozial limitadak edo sociedad civil edo sociedad anonimoak ez ditugula sustatuko? Horiek ere sustatuko ditugu. Norbetek hori muntatu nahi balin badu, eta ez kooperatiba bat, hori errespetatuko dugu eta lagunduko dugu. Baina hori da kapitalismoa bultzatzea eta indartzea. Ez, horretarako gero daude sindikatuak eta enpresaria beren arteko gatazkaren bitartez egingo dutela sortu den errenta horren banaketa bat edo beste bat, segun eta zen den maila. Baina hori sortzen ez baldin badegu, ez da egongo aukera tensio hori sortzeko. Eta orduan, gero beste arazo bat, behatoki sozioekonomikoan, derrepente, nola dauden hain eragile anitzak eta denetarik, bakoitza dijo bere zerarekin. Eta orduan, iristen da momentu bat, non eta, adibidez, esatuten, eske sakanan dagoen arazoetako bat da, etxebizitza politikarik ez dagoela. Edo etxebizitza nahikorik ez dagoela, derrepente, zundegi itxe egintzuna gero, derrepente pasatu bat zan, 200 langile datez, 700 langile izatera. Egin zuelako, ez dakiz, konbenio, akordio, trampa bat, Volvorekin. Eta orduan, bere plantilla igual zan 700era, uste, hori ziren aurreikuspenak. Eta, karo, etxebizitzarik ez dago horren beste jendearentzako, eta orduan garapen agentziak hori egin behar du, ez, garapen agentziak ez du hori egin behar, horretarako daude udaletxeak. Edo egin behar dugu zaintza, hirugarren adinerako zaintza sistema bat sortuz, populazioa zahartzen ari da, eta orduan garapen agentzia horretan sartu behar da. Ez, markatu, horretarako daude gizarte zerbitzuetako mankomunidadeak. Gauza bat da, garapen ikuspegi anitza edo multidimensionala izatea, eta beste gauza bat da esatea garapen agentziak zer egin behar du. Eta garapen agentziak batez ere tejido produktiboa indartu, sustatu eta sortu egin behar, nire ustez. Hori da. Derrigorrez oinarri material produktiboa izan behar du. Errenta sortu behar dugu. Azkenean, eskualde batetan lana, bizi eta lana egin ahal izateko derrigorrez errenta sortzeko gaitasunak egon behar dira. Gero, planteamendu ideologizatu hutsetan gelditzeko arriskua dago. Askotan eztabaida dira, katamilatu egiten dira plano ideologikoetan, eta gero ez da aurreratzen plano operatiboetan. Gero beste bat, ustezko soluzio gutxi batzuen inguruan diskurtsoa eraikitzeko arriskua. Garapen estrategia bat aurrera eramatea oso konplexua da. Askotan arrakasta batzu daude, baina porrotak askoz ere gehiago dira. Eta batzutan daude diskurso batzuk esaten dutenak, badago proiektu magiko bat, estrella bat, eta horrek konponduko du eskualdunetako egoera. Hori ezagutu dezute. Baina normalean horrelako diskurtso politikoetan batez ere agertzen direna da, goazen errepidea hobetzea. Edo goazen, zoru industriala edo poligono industrial bat sortzea. Hori sakanan zegoen proiektu bat egiteko, dakizema 1000 metro karratu poligono industrial bat Altsasu eta Urdainen artean, hori izango baliz bezala soluzioa. Eta hori ez da soluzioa. Hori izan daiteke soluzioaren parte bat. Eta batzutan beharrezkoa dira, horako gauzak egitera. Baina berez, hori ez da soluzioa, eta horrelako adibideak ditugu. Ditugu Irunberrin, ditugu Pirineotan, eta ditugu, esango nuke, Europa parte handi batetan. Eta azkenik,
Bale, normalean, eta honekin bukatzen dut, eta da, tokiko garapen esperientzian eman ohi diren ikuspegi okerrak. Lehenengo gabitate zentroa zein den. Niretzako oso garrantzitsua da, tokiko eragileek erabakitzea zer egin nahi duten, eta beraiek sortzea tresna horiek. Eta inplikatzea horretan. Ze adibidez, oso ezberdina da Gipuzkoan dagoen tokiko garapenen arkitektura, normalean eskoletako udaletxeek edo alkate beraiek bilduta egitea eta eraikitzea erabaki dutenak, eta beste bat da, eta nabitzen dut adibide bezala, ez kritika moduan, baizik eta beste bat da Bizkaikoa. Bizkaiko eredua izan da behargintza, kenduta salbuespen batzuk, eta behargintzak sustatua izan da Foru Aldunditik, osea goitik bera. Eta orduan, eskualde batek ez balin badu ikusten bere kabuz beharrezkoa dela prozesu bat eraikitzen joatea, ez dago ezer egiterik. Gero, diseinuari loturiko ikuspegi okerrak. Eta hau askotan ezagutu dut. Eta da, derrepente sartzen dira eskualdeak sekulako analisi eta diagnostiko sakon, supermega sakon eta hipersakonetan ez direla beharrezkoak. Ez direla beharrezkoak. Ze berriro diot, niretzako, eta hau batzutan badirudi dela, provokatzeko ere esaten dut, niretzako ez da garrantzitsuna jakitea zer egin behar dezun. Niretzako garrantzitsuna da jakitea nork egingo duen, edo zer eginik egingo duen, eta nola egingo duen. Eta hori daukazunean, ja hasi zaitezke hausnartzen, arrakasta probabilitate altuagoarekin zer egin behar dezun. Hori ere hausnartu behar da, noski. Baina niretzako ez da garrantzitsuna. Eta orduan, hori badago termino bat ingelesez dela paralisis bai analisis. Eta orduan, kontuz arrisku horrekin. Ez dira askotan gertatu delako. Eta ikusi dudalako, Gipuzkoan eolako gauzak egitera. Eta gero ikuspegi ideologikari loturiko ikuspegi okerrak. Eta bi motorretan jartzen ditut, eta biak kritikatzen ditut. Eta bat da, azpiegiturekiko miresmena, eta guk Euskal Herrian horrelako diskursoak asko ezagutu ditugu, derrepente HD-rekin lortuko da garapena, besterekin lortuko da garapena, garapena da multidimensionala, oso konplexua eta faktore askoek parte hartzen dute. Eta de hecho daude adibideak, normalean teoriak esaten duena errefutatu egiten dutenak. Eta daukazute bat oso argia, Leako esperientzia. Leak akademiak esaten dituen baldintzetatik bat bera ere ez du betetzen. Eta niretzako Lea, ez arti bai, Lea da Euskal Herrian dagoen bigarren mirari ekonomiko garrantzitsuna. Lehenengoa da kooperatibismoa. Eta hori mutur batetan. Eta gero, eta honekin sensiblea naiz, baina badoide baita ere ikuspegi batzuk populista ditzen dute, beste batzuk desarrollistak eta horreta bar, eta kontuz. Ni egon naiteke, eta nago, ekonomia sozialaren alde, ni nago kooperatibismoaren alde, ni nago justizia sozialaren alde, ni nago errenta banaketaren alde, eta bar, eta bar, eta bar. Bale, baina horrek suposatzen baldin badu, ez dezula aktuatuko zure sare produktiboaren zati handienean, niretzako sekulako akatsa da. Eta orduan, sartuko zera zure esparru txikian, bere burutasun guztia gordetzen duena, behintzat atetik kanpora, barrura gauza konplexuagoak izaten dira, baina zure intzidentzia da minimo. Eta esaten dut hau, aurkitu nahizelako kasu batzuekin, eta kasu errealetan pertsona batzuk aktuatzen, eta esaten dutenak, ez gu bakarrik kooperatibismoa bultzatuko dugu.
zure eskualdeko enpresen 80% eta lanpostuen 80% daude kooperatibetan, daude soziedad anonimoetan. 10 langileko tailerrekin eta igual 200 langileko enpresa nebezu kapitalistekin. Horiengan ere aktuatu beharko duzu. Eta normalean, ateratzen diren, igual hemen oso kritiko izaten ari naiz, baina ateratzen diren horrelako proiektu gehienak ez dira autosostengarriak. Normalen dira zerbitzu sozialetako esparruetan jardutenak eta diru laguntzetatik bizi direnak. Eta hori beharrezkoa da, baina kontuz, besteaz ez ahaztu, bai? Horren niretzako hori funtsezkoa da. Eta gero, ikasketa prozesuak operatiboa dira. Lehen esan du paralizio baina analizis. Horrek ez du esan nahi konformatu behar zarela diagnostiko kaskarrekin. Esaten den ari nahi zena da, egitazu diagnostiko bat nahikoa ahalbideatuko dizuna aktuatzen hastea. Aktuatzen eta arkitektura bat sortzen zoazen heinean ezagutza eta jakinduria gehiago metatuko duzu eta diagnostiko hobeak egingo dituzu, ez. Eta orduan, hor daude, hausnarketa, antolaketa, diagnostikoa, plangintza, gauzapena, ebaluazioa, hausnarketa, hor dago ezagutza eta gaitasun metaketa prozesu bat. Eta garapen esperientziak gero eta konplexuagoak bihurtzen dira, gero eta sofistikatuagoak bihurtzen dira, eta hori gustatu da. Baina, karo, ez bali badago, hasieratik hasten bali batzera sofistikatasuna bilatzen, ez bali badago inor hori dena aktibatuko duena, ariketa intelektual bezala oso ondo egon daiteke, baina praktikan ez dezu zer egingo. Hau da dena. Ordu bat egon. Eta tartean irekitzen dugu, ezta? Leako proiektu da, leako proiektu kuriosua da, alde baten dago gisaguru eta beste mugan beste alderrien dago Ispaster. Eta desberdintasuna baria da, Ispasterreko zona industriala, Foru Aldundiak inposatuneko zona industriala bada, utzi dago, eta beste mugan leako zona industriala. Hori da, behar izan batetik, jentearen implikazio batetik eta historia luze bat eraman zuena Sabin Kortagaritarteko pelikula horretan. Baina nik adibidez, da bigarren gauzi da, eskualde honetan garapen agentzia bat nik uste dut diseinatzen ari direla. Baina diseinatzen ari dira gizartea kanpoan utzita. Hau da, enpresari talde batek dauzenak izen bategaz agrupata zuzentzen ari dira garapen agentzia hori. Zuk uste duzu garapen agentziak behar duela gizartean implikazioa, behar duela hezkuntzaren implikazioa, behar duela implikazio zabalagoa, zer ez dela beti gauz egiten txiringo bardinak eta oso efektibitate gutxigaz. Nahizun lehakoarekin zabe komentatzea edo... Lehakoa komentatzut, hori gauzea... Zuk batzutan inoiz irakurritu dutzu, Burgiko zona industriala dagoela utzik eta bestea zer da desberdintasuna. Bata da, zona industrialek egiten direla, hori bada helburu finala, hori gertatuko da hemen musikan, egin dute, esan dute, la mayor zona industrial de todo Bizkaia para 1200 puestos de trabajo, eta hori ez da helburua, hori argitan garbi plantea duzu zure esposaketan batzuk hori helburutzat hartzen dutela. Baina bai Lea eta Ispasterren artean hori ikusten da. Ganea daude kolindantea dira, Lekitxo dago puntan da kolindantea dira. Ispasterren dago krematorio bat eta bino roldan,
eta hori Lea Artibai, Leako gizaburun daude, ez dakit, 200 lanpostu, 300 lanpostu, eta berriro usteot ampliazio baterako proiektu bat egiten. A ver, akademiak esaten duela, 50. hamarkadan egin zirela lurralde garapen estrategiak zirela goitik berakoak. Hau da, gobernu, eskala goiko batek erabakitzen zuen lurralde horietan zer egin behar zen. Eta normalean, bi aktuazio hildoen bitartez operatzen zuten. Batzan, azpiegiturak mugikortasunerako, hau da kapitala mugitzeko, eta bigarrena da, enpresak lokalizatzea leku konkretu batetan. Ordan, enpresa bati, ematen ziztean diru laguntza bat, kokatzeko, Extremadura edo horrela. Eta orduan, batzuek funtzionatu dute, baina beste esperientzia askok ez dute funtzionatu, goitik berako estrategia horietan. Eta Italian badago termino bat, dirala catedrales en el desierto. Hau da, batez ere Italiako hegoaldea industrializatzeko egon ziren apustuak, izan ziren diru laguntzak ematea enpresei, hegoaldeak kokatzeko, baina diru laguntza hori enpresa horiek kokatzen ziren, inguruan ez zuten inungo ehun produktiborik, enpresa auxiliarrek sortzen, eta horregatik ditzen zitzaion, catedrales en el desierto. Eta diru laguntza bukatzen zenean, enpresa botatzen zen bere lekura. Horren bi adibideak Euskal Herrian, dira Burgiko zera, a ver, uste PSN zegoela gobernuan, eta orduan egin zuten Plan de Desarrollo del Pirineo. Urtea ez du kontrolatzen, 2008, 2006, 2010, horrelako edo igualen hau. Eta orduan, zuk hartzen duzu plan hori, eta daude 200 milioi. Eta hori zetek endo duzu. Guk 20 milioirekin, asko zere txispa gehiago ateako genuke. Eta orduan, hor planteamendua zen, batez ere proiektu emblematiko batzu turismoarekin oso lotuta daudena, Larrabelago ondo dago daitezkenak, sin más. Baina gero bestea ziren, karretera bat hobetu, beste karretera hobetu, eta gero poligonoak egitea. Eta horren, Burgin dago poligono bat, askoren ez dela pasatu, baina tesirako atera nuen Google Mapsetik argazki bat, eta dago 170-80 utzik, edifikatu gabe. Eta edifikatutako partean, segurazki, pabiloren bat utzik egongo da. Orduan, izan nahi duena da, azpiegitura horiek sortzea ez du albidetzen garapena gero lanpostak sortuko direnek. Lean, eta hori da garrantzitsua, lean, akademiak zer esaten du? Akademiak esaten du lurralde batetan garapena sustatzeko, tejido produktiboa sortzeko, beharrezkoa dela ondo komunikatuta egotea, tradizio industrial bat egotea, ondo konektatuta egotea aireportuarekin edo unibertsitateekin, eta bar. Lea da, Bizkaiko mutur batetan dagoena, autobiatik oso urrun dagoena, bi portu pasatu egin behar dira horra iristeko, inoiz edo ez dagoen tradizio industrialik, lehenengo sektoria da, eta derrepente dago hor poligono industrial bat, eta 200 piko lanpostu industrial dauden. Leak ditu 2000 biztanle, eskualde horrek. Dira gure eskualdean sakanan 3000 lanpostu sortzea bezala. Nola egin dute? Garapen endogenoaren bitartez. Bertako eragileak inplikatuz, gauzak garbi eukitzen eta, igual garaia erresagoa ziren, kartoiko enbalajeak egiten dituen enpresa industrial bat sortzeko garaia hartan behar zen inbertsioa igual zen, orain goa, baina askoz ere txikiagoa, orain
teknifikazioa asko zera handiagoa delako eta makinek gehiago balio dutelako eta produkzioaren parte handiago bat asumitzen dutelako. Baina hor darrait, hor daude hori apiatzen bali. Ordan nola egin zuten? Ba hori, garapen endogenoko hori. Eta gainera oso bitxia da, bai Sabinek eta bai Jakob Arrekondok behiek ez ziren ezagutzen eta biek esan zidaten esaldi berdina. Eta oso garrantzitsua da eskualdeak, bertako gizarteak autoestima hori eukitzea. Osea, sinistea posible dela egitea. Sakantzen sareak egin zuen lehenengo gauza izan zen, arrakastako 5 esperientzia ekarri zituen eta hitzaldiak egin zituen. Izan zen Lea, beste bat Asturiaseko beste bat izan zen Consorcio de Desarrollo de la Zona Media, eta beste bat izan zen eta gindukoa. Zerainekoa ere ekarri gendun, bat ezagutzen dituena. Hori oso garrantzitsua da. Gero, garapen agentziaren modeloaren inguruan. Nik eskatzen diona garapen agentziari da izatea eraginkorra. Eta eraginkorra izatea esan duena da, izan dela proaktiboa. Eta Bizkaian dagoen eredutik alde egitea. Eta gerturatzea gehiago Gipuzkoako eredura. Bizkaian dagoen eredu nagusiena da behargintzarena eta behargintza batez ere lana egiten du langabezian dauden pertsonekin. Eta hori egiten ditu politikaz de empleo. Eta nik hori egin beharko da eta egin behar da. Baina behar da zerbait egiko duena autonomia operatibo bat, egiko duena lantalde profesional bat, ikasteko gai izango dena eta bere gaitasuna fintzeko denbora eta aukerak izango dituena sustapen ekonomikorako. Niretzako hori da funtsezkoena. Eta egin dezala gutxienez Bailarako enpresa industrial eta garrantzitsuenekin komunikazio jarraitua izan dezala. Hori da niretzako garapen agentzia batek eduki behar duen gauzarik nagusiena. Gero, garapen agentzia batetan mugimendu sozialak edo beste niretzako ez dira sartu behar. Beste gauza bada horren eraikuntzarako eta horren ingurunean proiektua, prozesua eta esperientzia legitimatzeko instituzioei eta batez ere alderdi politikoei eta eragile sindikal eta enpresarialei adostasunerako presio bat eta arduraz jokatzeko presio bat sortzeko, bai. Horretarako bai. Baina gero, la operatiba eguneratasunean, ez. Ez dut ikusten. Mugimendu eragile sozialek, kulturalek, hezkuntzako eta horiek parte hartzen dute adibidez behatoki sozioekonomikoan sakaran. Eta orduan hor kezkak ateratzen dira, eta beharrak identifikatzen dira, eta bar. Horrek esan nahi duena da, behar guztiei erantzuna eman behar dira garapen agentziak, ez. Eta hori, hor daukagu arrisku handi bat sakanan, horren inguruan, eta batez ere beti nago, hau da honetarako. Beste gauzetarako daude udaletxeak, daude mankomunitatea, daude gizarte zerbitzuen mankomunitateak, daude hezkuntza sistema, eta bar. Eta orduan, ze askotan dago joera de, bueno, pakitarme el marron beste bati pasatzen diot. Edo, eta horiei ala egin ez ala garapen agentzia. Ez, garapen agentziaren funtzioa da, ez garapena bere osotasunean, bezik eta batez ere sustapen eta tejido produktiboa zaintzea, indartzea eta sustatzea. Hori da bere egiteko nagusia, han. Errealitate batetan edo eskualde batetan non eta dena oso dagoen lanpostuak non dagoen enpresek oso funtzionatzen dute, enpresak beraien artean koordinatzen dira edo kolaboratzen duten eta lehiatzen diren baita ere eta horiena balin badago igual garapen agentzia dedikatu behar da, langabetuei batea edo beste funtzio batzuetara, sozialagoa, bale?
baina nik ikusten duen realitatean, niretzako nagusiena da, tejido produktibo, errenta sortzeko ezinbestekoa den ehun produktibo hori elikatzea eta zaintzea. Hori da niretzako funtziorik nagusiena, zerretarako sortu ziren, Gipuzkoan. Eta Bizkaian dagoen eredua da, goitik berako eredu bat, da behargintzarena, behargintza daude batzuk eskualdekoa bestatu dira la municipalak, eta oker ez bali manago, igual oker nago, gehienek ez dute enpresekin lana egiten. Eta esandako diskurso horretan salbuespen bat egiten dut, eta dira ikastetxe, batez ere lanbide heziketako zentroak. Ze horrek bai balio dute ekintzailetasuna, enpresa proiektuak identifikatzeko, beharrak identifikatzeko, karterak egiteko. Adibidez, Ugasan, Ugasa da Urola Garaiko edo Goierri Goiko garapen agentziak, eta horrek lana egiten du Uberekin dela Urola Garaiko lanbide heziketako zentroa. Eta orduan, hor egin zuten plan estrategiko bat eta konturatu ziren Zakotela Zumarrako ospitala. Zala, garai hartan igual zegoen enpresarik handiena, langile gehien zituena. Eta orduan hasi ziren, ea osasungintzako sektorean ia zer egin ziteken. Baina bi planoetan eta garrantzitsua da, ez bakarrik zaintzan edo zerbitzuetan eta baita ere plano industrialean. Plano industrialean eskatu zioten lanbide heziketako zentroa egin dezala bi modulo edo bi grado edo ez dakit nola ditzen dira, eta bazan zaintzaren inguruko eta bestea zan ortoprotesikoaren inguruan. Ortoprotesikoarekin konturatu ziren zegoen irakasle bat eta harremana zaukan Japoneko tipo batekin exoeskeletoak egiten zituena, robot moduko batzuk eta bidena. Orduan, nahi zuen proiektu hori, nahi zuen eskualde hori izatea, Japoneko enpresa horren atea bilakatzea Europara zabaltzeko. Azkenean horrek porrot egin zuen. Zergatik porrot egin zuen? Japonesa bakarrik nahi zuelako komertzializadora bat, ez zuelako nahi hemen produzitzea. Identifikatu zituzten eskualdean zeuden plastikoa eta metala lantzen zituzten enpresak. Eta horren printzipioetan zituzten inplikatu proiektu produktibo berri batetan, produktu berri batetan, enpresa berriak sortzea. Guzti hori egiten da enpresariarik gabe, hasiera batetan, diseinu guzti hori. Dinamizazio lan hori, gero egiten da akuilu lana, batez ere akuilu lana, ze hor azenaria ez daukazu, diru laguntza aukerarik gero baita ere daude diru laguntza, ze garapen agentzia bildu egiten da Foru Aldundiarekin, Jaurlaritzarekin, esateko hau proiektu hau interesgarria da, eta orduan hau diru zornitu egin behar da, eta bar ez. Horre, faiatu egiten du, ze japonesa ez dago pesto horretarako, eta orduan konturatzen dira, anekan edo ez dakit nun, badagoela patente bat, espainola, exoeskeleto bat da. Eta orduan, hartzen dute patente hori, eta sortzen da enpresa berri bat, horren inguruan egiteko diseinuak, prototipo bat egiteko, eta prototipo hori fintzeko, eta gero prototipo hori zera egiteko. Egia da, diruz hornitu egin zaiola historia hori, eta horrenik jarraitzen duela enpresa horrek hainbat gauza egiten. Eta egiten lortu duen produktua egitea. Guzti hori da, dagoelako tipo bat lanbide heziketako zentroan ezagutzen duela edo enteratzen dela dagoela proiektu hori eta interesgarria delako. Baina hori baino lehenago da, garapenak plan estrategikoa hausnartu egin denean, enteralako erreflexio hori. Erreflexio hori eraman du beste eragile batzuk inplikatzea, ez diala enpresarialak, gaude hezkuntzako. Orduan, hor azkenean gauza berria sortzen dira. Hor mugimendu feminista sartu behar da? Ez, baina nik uste dut beretan toki batzutan daude pentsatzen garapen agentzia hori
beren arkitektura eta beren historia, eta nik uste dut harinago guztiok eztabaidatu behar dugula, eta zu dinozu modun heldu konklusio batzutara. Zein dan gizartaren papela, zein dan agentziaren papela, eta zein diren gauza horiek, baina normalien nurra gauzak iluntasunean ematen direnean, normalien beti dakarre liskarra Baina igual eztabaida ez dago plano behar den planoan kokatuta. Niretzako eztabaida ez da horren bestea mugimendu sozialen parte hartu behar duten garapen agentzia bateko diseinuan. Niretzako da zein izango den garapen agentzia horrek ekuiko dituen baliabideak, ziren ekipo teknikoa, eta batez ere zertarako den, zeintzu dira bere funtzioa. Ze bere funtzioa balin badira, lehen Xabiorrek erakutsi dizkit, hor daude 13 proposamenak, ez? Bale. 13 proposamen horietatik bakarrik bitan ikusten du garapen agentzia bateko funtzio nagusi bezala. Beste guztiak egin dezake lanbidek eta beste eragile batzuen. Eta bada, 2030 egiteko proiektos de base teknologika uste deitzen dara, eta bestea zen Bermioko portuan ekonomia azul sustatzea. Interesgarria izan daiteke. Hori bai. Baina beste guztia, beste eragile batzuekin dezakete. Orduan, nik uste borgatu behar dela tresna operatiboa izango dena, eta benetan bete behar dituen funtzio horietan zentratuta egongo dena, eta neurri batetan autonomia aukiko duena baita. Gero beste kontua da, zer hori ere gertatu da, nor da gerentea, nola funtzionatzen duen, nik ezagutu ditut garapen agentziak non eta ez duten funtzionatu alkateek beraien arteko muturka egoteagatik funtzionatzen utzi ez diotelako. Hor azkenean daudela faktore asko gurutzatu daitezkeenak. Baina niretzako klabe hori da. Benetan behar den funtzioa beteko du. Benetan enfokea izango da horretara, benetan proaktiboa izango da, benetan lortuko du dinamizatzea eta proiektu berriak bizat imaginatzea eta gero horiek borobiltzea edo perfilatzea eta gero norbait konbentzitzea proiektu horiek aurrera emango dituenak. Gero, envolventea nahi balein badezu, eta hori oso garrantzitsua da, eta da legitimizazioa eta bar, hor bai. Eta presio soziala egiteko, lan serio bat egiteko egin dadin eta bar, eta ez daitezen geratu tipiko medida izartxu horietan honekin konponduko dugu, baita ere. Eta gitu lertzen horretzen zuen. Baina nik eztabaida plan horietan jarri dituzke. Gero, demokratikotasuna adibidez. Demokratiko izan behar da, eta da tresna publiko bat, eta eraman behar duena erantzuna. Egindakoaren deskargoa egin behar duena eta bidena. Baina ezin dezakeena funtzionatu eta horrelakoak ere ezagutu ditugu, non eta edozein erabaki txiki hartu ahal izateko bildu egin behar dira alkate guztiak eta ez da operatiboa. Joseba, sakanan... Gero garrantzitsu bat zari hitz egiten dugu gure artean baita ere. Eta hori, sakanan biltzen garen, ez horren beste, baina nahi biltzen garenean, zu eta zu lehiatzen jarretuko dezute, eta jarretuko dezute amala hosti. Eta zuk eta zuk ere jarretuko dezute, ez dutela bestea soportatzen. Eta sindikatuen enpresariekin gatazkatan egongo dira, baita ere. Horrek ez du kentzen, plano batzuetan edo espazio batzuetan adostasunak lortzea posible dela.
Eta argiena da, enpresari eta sindikatuen artean, osea, sakanan konfliktibidade laboralak nahiko maila altukoa izan da historikoki eta oraindik ere da. Baina ere, pano batzuetan ados jartzen dira eta mahai berdinean daude eta gauza batzuekin eta alderdien artean ere bai. Ez baz, alderdi berdinak kudeatzen duten udaletxen artean ere bai. Zer daude udaletxe batzuk alderdi berdinak kudeatzen ditunak eta historikoki beti beraien arteko harremana oso batazkatsua izan dena. Eta oraindik ere jarraitzen duena izaten, uste dut. Baina ere gauza batzuetan ondo dut, eta beti daude gatazkak, osea, inkluso berdin pentsatzen dutenen artean ere, batek ikusten du hau bizka egiten nahi dela, hori arrunta da. Gube, seguramente, azkeneko garaietan, espazio komunak pentsatzeko eta giro hori sortzeko nik uste dut fasean gaudela, uste dut berbarizatu izan dugula baitere hainoten artean, eta horrelako espazioak igualenago zeudenak orain sustatzen ari gara, agian gu ingeniarenak bultzatu gaituelako horretara eta kohesionatzera eta elkartzera. Baina egia da baitere, orain badagoela baitere noreteko aurrera begirakorentzako noreteko espazioiek elikatzen eta garatzeko aukera. Eta ziurrenik, zuzen azazue, baina ziurrenik igual guzti aldean ez direla ohikoak izan olako espazio komunak eta sinergiak sortzeko bitartekoak. Inkluso, entidade ekonomiko, hezkuntza, instituzional, mugimendu sozialen arteko noreteko ez, elkar espazioak, porque eztabaidatzeko espazio komunak behar ditugu, eta ez ditugu espazio horiek modu naturalean konbibitzen eguneko dasunen. Gernik agoratu zikin dugu horrelako plantamendua, eta zeinetan hemen gauden asko eta entidadetakoak baitere partatu dugun, edo baitere orain ja badago, gu engenur da behi estop izan da kurtsu eta horrein pegamentua esan ezagun, handi batean, eta orain ere badago horren inguruan transizio ekologikoen inguruan baitere horren bitartez nola hori sinergioik kanalizatu. Nik uste dut, badago giro zantzu hori, ez dakit zertarako mongo duen, baina dago giro zantzu hori, horregatik uste dut, horrelako esperientziek, bai prozesuan, helburuan, izatekoetan eta arrakasta eta borrotetan eta irakasgaiak badira eta liberdinan gehiago egiteko beharra sustatzen dute eta uste dute horretarako baitere bideak jarri behar ditugu. Argi dagoena da, inteligentza kolektiboa jarri behar dugula eskualderen etorkizunen mesedetan. Eta hori jartzen ez badugu, eredu neoliberalea gailenduko dira, beste bide. Orduan uste dute garrantzitsua dela eta uste dut baitere eskartzeko dela Joseba Nekila. Eskualdaten adibietatik aratago, baina gogoeta oroko horretara baitere eta aplikagarzen daitezkenak, zuk aipatu dituzu, ordokuko eredu oso handi bat, utxik dagoen azpigitura oso bat, kasi utxi dagoena, horra aipatu duzune hori, justo aurrean daukagu. Lortu beharko ganduke musikeko hori ez eitzi. Eta adibidez musikekoa baitere eztabaidagune bihurtu da, badaude justo irakasgai moduan esperientzia ez positiboak edo negatiboa esan zitezkenen eredu posibleak realidade edo aukera gisa egon daitezkenak. Eskualde honek guzti hori baita barne biltzen du, orduen baditugu helduleku asko ikasgaiak egiteko. Orduan, ondo behar ditzuzue, hemen usten dugu, porque gehiago elkartu beharko gara. Apunte txiki. Eta da, garapenaren eztabaida politikoan askotan dago tentazioa esateko, proiektu estrella daude eta bar. Normalean, garapen agentziak eramaten duten lana, den emaitza epe erdira edo epe luzera ikusten dira. Eta batzutan ez dira nabarmentzen, baina nahi bidez. Goierrin, Baiaran, ez da egon horrelako proiektu estrella de lortu dugu, eta goieki ez da inungo momentuan eta ez du aukerarik izan esateko hau egin dugu, eta izen bat egunako lanpostua sortu ditugu. Baina, 80. hamarkadan krisialdia egon zenean, langabezitasak igual ziren Goierrin 20%koak. 2008koa eman zenean, langabezitasak izan da, eta 2,2 iritsi da. Ordan, sortu dutena da ehun produktibo bat, sare produktibo bat, askoz ere resistentzia resilienteagoa dana eta gaitasun hobeagoa dituna. Egoera txarrenei aurre egiteko. Baina horret dago jengo elementu estrella edo izarra izan daitekenak
egin dutena da, eta txingurri lana, eta azkenean emaitza horiek lortu dituzte. Bueno, hori garrantzitsua da baita ere ulertzea. Badirudi, garapena da. Garapena dira azkenean, langabezia tasa ez geistea mezortzitik, langabezia desigotzea mezortzia, eta honeko 12 mantentzea. Learentzako, Lea izan da, Bizkaian, krisia momentu, hobekien kapeatu duen eskualdetako bat. Gauza horiek garrantzitsua dira, eta ez dira ikusgarriak, Bai. Vale, bueno, eskerrik asko Joseba, guztia da ekibetan,